Grabatzen ari garen unean goizeko ordu batetatik 7 minutu igaro diren honetan, Altunak eta Zubizarretak Donostiako Atano hirugarrena pilotalekuan jokatu duten lauterdiko txapelketa nagusiko multzoko hirugarren jardunaldiko lehen norgehiagokaren eta bakarraren analisia egingo dugu. Jokin Altuna zen favorito eta amezketarrak izarrak ez du hutsik egin 22-6 menderatu du Zubizarreta hirugarrena. Jokin Altunak lehengoan nagusitasunez irabazi zion Erik Jakari 22-9. Kasu honetan Gasteizko eta pilotalekuan, Zubizarretak berriz Zorigaiztoko partida batean Tafaian 22-18 irabazi zion Artolari, 18 nazioa zela Artola hautsi egin zen, eta ondorioz azken partida honetara bizirik iritsi da, baina mirari handia behartzuen egin Zubizarretak partida aurrera ateratzea bakarrik ez baitzuen aski, 7 tantoan utzi behartzuen Jokin Altuna, baina 6an Altunak bera utzi du. Hasieratik ikusi dugu Jokin Altuna ideiak oso garbi zituela, ez da une batean ere erlaxatu, saketik anasi eta hurrengo pilotaka da abiadura handiarekin ematen zion, bila joaten zen iraitzek ez du dominatzera pasatzeko aukerarik izan, eta horren ondorioz 7 eta huts aurreratu da, 1 eta 7koa Zubizarretak egin du, hor oraindik aukera apur hori geratzen zitzaizkion, baina hurrengoa da Jokinek egin du 8garrena eta hortxe lortu du finalerdietara zuzenean sailkatu ahal izatea. Lehen etenaldira 12-1 emaitzarekin iritsi dira, hor ere Jokinek berdin jarraitu du, Zubizarreta erabat defentsan edukiz, pilota oso bizi mugituz, ohiko modua, baina aurten esango nuke are freskoago ikusten dela Altuna defentsan ere pilotak entzerako garaian, gero bigarrena ere egin du Zubizarretak, 2-13 ipini dira, eta hor da multzo buru zen Altuna, 18 eta lauko emaitzarekin iritsi dira bigarren etenaldira okerrez paraiz, Jokinek ez du maila jaitsi, egia da hor da iraitz apur bat da lautantu egin da, eta batean geratzeko, ez beti bat bian geratzea, geratzeko pilotariak eta pilotariak orokorrean beldur hori izaten du, baina da lau egin dituenean apur bat erlaxatu da iraitz bera ere, tanto batzuk egin ditu ederrak ere, bakarren batzuk, eta azkenerako 22-6 irabazi dio Jokin Altunak, eta honen bestez amezketarra finale erdietan izango da. Lehen esan dizuet, ez geneukala argi beserie txapelketako finalerdiak nola izango ziren, oraintxe bertan jakin ditugu, Agirrek eta Bakaikoak jokatuko dute batetik, Egigurenek eta Larrazabalek bestetik, bi partida hauek Fernando Garaita pilotalekuan izango dira Legution, eta aldiz Labriten jokatuko dute larun batean Jakak eta Peio Etxeberriak, igandean astelenan Eibarren Altuna hirugarrenak eta Lasok. Beraz, bi partidak errak izango dira finalerdi horietakoak, eta noski analisiak hementxe kirolunean izango dituzue. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.